Niretzako hori izango litzateke beharrezkoa, eta da beharrezkoa, baina baita ere da zaie. Eta iruditzen zait olako konversazioak euki beharra izatek demostratzen dola. Tenera ingaztetan sartuta mundu hontan, ezagutzen duzu jende pila bat, igual fiatzezea jende askotaz, ezinekena fiatu beharko eta gero konturatzen zehala, ostras, la que me ha metido. Bai. Molesta lo mínimo, gauzak ondoin, eman zure dana, tal y cual, eta guain konturatzen ez, ostras, igual, en ese molesta lo mínimo, igual onartu nitula gauza batzuk, ez nituzkenak onartuko gaur egun. Bai uste dut, herri mailako izaera edo daukaten jaialditan bai saiatzen diela pixka bat hori orekatzen, naiz eta baita ere daren musika nitxo batzuk esango nuke oso giztonanak bezala konsideratzen dira, eta igual darela jaialdi tipo batzuk berdintasun printzipioei ez dutela betetzen, eta igual ez dutela ez da planteatzen betetzea, ez? Ongi etorri leku baten bila podcastera, Iraia Kanbra naiz, eta hemen gaude beste aste batez berriro ere emakumeen egoera aztertzeko musikaren industrian. Badakigulako astero errepikatzen dugu desoreka nabarmena dela, baina egia da gaur beste toki batetik heldu nahi nuela, ibilbide profesionalari sakonean begiratu nahi nuen ibilbide profesionala, eta horretarako badakizuen nagoela bakarrik, ez dudalako bakarrizketa bat egin nahi. Eta horretarako gaurkoan Eider Saez daukagu gurekin, bera lazka otarra da, abeslaria da, musikagia da, pop rock estiloan mugitzen da bera, 2018tik 2022ra Nogen taldean ibili zen, eta 2022an bakarkako bidea hasi zuen, eta orain horretan dabil. Kaixo, Eider, zer modu? Kaixo, ondo. Ez dakit ondo sartu dudan, oso ondo, perfecto. Vale. Mila esker aurkezpenagatik, eta bat ez egon bidatzagatik. Ez. Gogoan euken itortzeko, así que a ber zeatatzen dan gaur. Hori da. Lehenengo galdera beti berdina egiten dut, bakigolako podcastaren intzena leku baten bila dela, gabiltzalako emakume gaur egun musikaren industrian, Euskal Herriko musikaren industrian duten lekuaren bila. Ez dakit zuretzako zehazki zer den emakume musikariek leku propio bat izatea? Niretzako hori izango litzateke beharrezkoa, eta da beharrezkoa, baina baita ere da zaie. Eta iruditzen zait olako konversazioak euki beharra izatek demostratzen dola benetan zaie dela, ez? Bai, podcast hau eraikitaren... Hori da. Osea, podcast hau bestela elitzeke existituko, eta zorionez existitzen da egungo egoera dana dalako, baina iruditzen zait hori, osea, emakumeko handik aigala gure leku hori bilatzen baino, aldarrikatzen, saiatzen, eta nik uste pausok ere eman diela, osea ez da dena negatiboa, eta ezin gai izan katastrofistak, baino oraindik asko dago egiteko, eta hortan gaude, eta zorionez geroz eta gehiago gea. Orduan alde hortatik ondo gabiltz. A tope. Baina egia da, eta askotan aipatzen da, leku propio batera iristeko lan asko egin behar dela. Egia da, azken urtetan ikerketa batzuk egon direla, baina nik bai ikusi dut gabezia hori ikerketetan, oso datu gutxi daude, eta daudenak ez dira onak, hori horrela da. Eta zaila da, ezakit pertsona batek musika bere lantzat izatea, edo baita ere ikasketak egiten baditu musikan gero horretan jardutea, ez? Ezakit zure kasuan egia da musika beti presente izan duzula, baina noiz izan zenuen barruan sentsazio hori profesionalizatzekoa? Bai, esan niri profesionalizazio hori pixka bat etorri zitzaiten, paren jarri zitzaiten aukera Nogen taldeen sartzeko, eta hor bai esan daiteke inula profesionaltasun hortara saltoa bezala, zeia, disiplina asko serioagoa edo geneukan, eta ordu arte ni beti bilizan nintzen beste talde batzutan, baita kontzertuk ematen tala, baina beti lagun giro baten esango dugu, ez? Bai, hobi moduan. Hobi modun. Eta inoiz, beti, serio hartzeko ametxo errekin, eta lanak egiten eta bestik sortzen eta hori dana, baina pixka bat aukera hori etorri zitzaitenen eman nun jauzi hori profesionalizazioa, ez? Eta hori hortan jarraitzen da, baina hasiera behintzat hola izan zen nire kasuan. Eta zuretako barne prozesuan nolako izan zen, gehiago jakin da, gainera bapateko saltoa izan zen? Bai,
Barne prozesu nik esango nizuke, sartu nintzela nogenen 2018 eta iruditzen zait barne prozesu hori oain nahi naizela digeritzen bezala. Ostras. Bai, esan nahi, sartu nintzenen, izan dana oso harrapaladan eta sekiunak kontzertuk ematen, diskoa ja grabatuta zeon eta hori aurkezten, eta ja pixka sartzetan la rueda esaten dana, ez? Eta nik uste behin taldetik atera nintzenen, hasi nula lanketa personal bat baita ere, pixka bat hori guztia digeritzeko, bizi izanun guztie, ukinitun aukera azoragarri guztik, pasazien gauza guztik eta bar, eta nik esango nizuke, oraindik gaur egun ere batzutan topatzen naizela gauza batzukin, eta esatet, ostras, nire reakzioa gauza honi datorkit ordutik, ez? Ordu nik usteet, oain nahi naizela guzti hori digeritzen. Terapian baita ere egon nintzen aurreko urten, ze esanun, uste laguntza behar detela gauza batzutako, gauza batzu digeritzeko. Eta esango nizuke, hortan nabiela, ze azkenen musikan industria denodakigu ez dela erresa, kanpotik oso polita ikusten da dena, bai, gero barrutik 1000 gauza daude, ez da bakarrik abestik sortu, grabatu eta gero estenatokin jo, eta super guai. Ojalá, baino ez. Osea, gauza guzti bezala, dauzke bere alde onak eta bere alde txarrak, eta azkenen maila profesional baten zaudenen, dana intensifikatu egiten da, ez? Orduan bai, nik esango nuke guendik digeritzen egin naizela dena. Aipatu dugu lehen kameraren atzean komunikazioa ikasi zenuela, bai. Eta esango nuke horrek bai laguntzen duela behar bada musikaren industrian begirada kritiko bat izaten, azkenean ikasten duzulako bai jendean nola komunikatzen den, bai zuk ere nola komunikatu behar duzun, eta ikasketek lagundu zizuten musikaren industriaren barruan. Nik uste ikuspegi kritiko zentzu hortan baietz, esango nizuke beti izan naizela oso moitu edo oso ez inkonformista, baina igual baita ere ez. Eta igual gauza guztiri beste buelta bat ematen dietela esamaren aurretik. Venga, bai, zergatik edo, galdera planteatzea gustatzen zaitez. Eta esango nizuke hori dela ona, niretzako da ona, baina segun zelekutan izan daiteke txarra. Bai, gehiegi galdetzeagatik edo gehiegi kuestionatzeagatik eta bar, eta musikan industrian kasun emakumea izan da, gaztea izan da, ni sartu nintzenen euskan 18 urte meretziteko, goain pentsatzen dut, memoko bat nintzen, eta hori gaztea izan da, eta gaina neska izan da, eta gauzak planteatzen edo kuestionatzen edo hasten zeanen, igual batzutan jendea molestatzen duzu, ez? Igual jendek ez do zure iritzie kontutan euki nahi, baina zu eman iten duzu, gero igual ikastezu, igual isiliko beto nao, eta gero pentsatzen eske igual ez. Eta zailagoa da ere serio hartzea industriak neska gazte bati gainera. Hori da. Orduan esango nizuke, bai ez lagundu ditela, pentsamentu kritiko hori garatzen zentzu hortan, ez? Eta gauzak kontrastatzen eta pare bat buelta ematen, baino aldi beren baita ere momentu askotan izan dela tipa hau zebaz da isiltzen da jazta. En plan, zebaz esaten egiten duguna eta jazta. Zebaz egiten esaten duguna eta jazta, ez? Orduan, niretzako beti positiboa hori. Baino, sistemak die daudenak eta naizta aldatzen nahien pixkanaka, oraindik ere kostatzen da emakume gazte baten ahotsa entzuna izatea. Bai. Esango zenuke Eidersa ezen proiektuaren barruan badagoela komunikazio ikuspegi bat, da zu komunikazioa ikasita gehiago lantzen duzula zure komunikatzeko modua, bai letretan, bai musikan, bai gero promozioan? Bai, nik esango nuke, bai, ez da zerra konstienteki ateratzen zaitena, bai, batez ere azken aldin, zagutzen naizela musikari berrik, eta jende ezberdinekin idazten naizela, eta kolaboratzen edo dan alakoa, bai konturatu naiz, oso modu desberdinetara idatzi izkela gauzak, ez? Eta ni beti tiratzen ditela pixkagi metaforatara, igual gauzak ez esaten hain esplizitoki edo dana alakoa, eta ni baita konsumitzen detena hola da, ez? Eta irakurtza gustatzen zait baita, eta gustatzen zait hori, pues igual gauza hau esan barren, zebaz, esaten beste modu batea hitz gehiokin edo gustatzen zait horrei buelta bat ematea, ez? Eta baita ere gustatzen zait nire proiektuk bai visualki, azkenen komunikazioa baita ere visuala dalako, eta orokortasun batetik zentzu eukitzea eta koherentea izatea, ez? Orduan nik bai ematen diot horri garrantzie, ulertzen dut beste batzuk
ez eman nahi izatea, edo, bakoitzak bere sistemak eta bere moduk dauzke azkenen, baino bai da nahi zerret hori naturalki ateratzen zaitena. Eta kontrako norabidean, adibidez esango zenuke musikak eta musikaren industria barrutik ezagutzeak lagundu dizula komunikazioa, zure lanean edo komunikazio arloan? Nik uste baietz, ni marketinga dedikatzen ez profesionalki, baina marketing industrialea, ez daukela zer ikusik, kontsumoko marketingekin eta bar. Eta batez ere, musikan industrian egotek lagundu dit, lagundu dit pertsonekin tratatzen. Garrantzitsua dela. Bai, azkenera ingaztetan sartuta mundu hontan, ezagutzen duzu jende pila bat, igual fiatzezea jende askotaz, ezinekena fiatu beharko eta gero konturatzen zehala, ostras, la que me ha metido. Bai, Eta zentzu hortan bai esango nuke lagundu ditela hori, jendea irakurtzen ikasi detelako, ez? Eta orduan hori estrapolatuta laneako edo berriz zaite, laguntaldetan edo danalakoa, iritze zait bai esaten dana, ikastezula base de... Bai, zapazteko emidez. Hori da. Nik esango nuke pixkat hortan lagundu ditela. Bai, uste dut garrantzitsua dela jakita eta gehiago musikaren industrian jendea irakurtzen, zegia da nik orain musika kazetaritza egiten dudala gehiago, ez da normala zenbat jende ezagutzen duzun, joaten zaren toki bakoitzen. Orduan, jendea irakurtzen jakita eta nik esango nuke ere berdina ikasita, pila bat laguntzen duela. Bai, eske guztiz. Eta baita ere, zure intuizio hori jarraitzen, ez? Zerraitek ematen baizuola sensazio arraro bat, zure gorputz esaten, kontuz, hor. Eta igual hori, hasieran ni jonola bihotza irekita, eta mundu guztia txintxoa, mundu guztik nahi dugu benan eretzako, ez duzu espero jendeak gauza txarrak egin goizkizun. Hori da. Eta zuzua, bizitza polikea. Baino balin badakizun laukeratu ingurukoak. Hori da, tamalez pixkat kontu zibili barra aukezu, ez? Orduan nik uste dut hortan laguntzen dola baita ere. Lehen aipatu duzu bapatean sartu zinela Nogenen, egia da taldean aritzeak dinamika batzuk daudela taldeetan azkenean, rolak banatu egiten dira, taldean azkenean behar badazu daukazun presioa txikiagoa da, bakarlari moduan egia da behar bada askatasuna handiagoa dela, baina presio guztia zure gain dago. Ez dakit zuretzako nola izan zen talde batetik bakarlari izateko trantsizio hori? Bai. Nik uste normalean dara zuk esateztu bezala, ez? Talden zaude babestutago eta bakarrik presio handi daukezu, baina nire kasun esango nizuke alderantziz izan dela. Talde honen bai nabaritzen un presio izugarri bat, azkenen, hori, zeanen ahots printzipala edo esango dugu, bestek ere kantatzen zuten eta barrez, baina baita hori, neska gaztea, dana daude instrumentu bat jotzen, zutaren mikrofonokin bakarrik, ahotsa darako zure instrumentue, baina zare horre erdin, eta... Begi gehienak zure gana doaz. Bai, hori da, eta igual batzuk ez duen komodo horrekin, edo, hori, azkenen talde baten dinamikak sortzen die, eta azkenen, bakoitza dator bere etxetik, eta bakoitza dan bestelakoa, eta danon arten ulertu bargea, ez? Orduan, hor, gauza oso polike gertatzen die, baina baita ere oso horretxa beste bat mintzea, edo, dinamika pixkat toksikotan sartzea, ez? Orduan, niretzako bakarlari bezala, nik aukeratu ez dakit zenekin lan inaeten, zenekin ez nahiagoeten lanin, eta presioa handigoa da, azkenen baita bisibilidadea, zure izena dalako hortik jona, baino nik egiolotze eta askatasunekin, baina hau inaet, eta ez dauzket esplikatzeko marra inorri. Eta zentzu hortan baita ere, nik uste eta asko lagundu ditela, hori pixkanaka jo naizela nire jendea bestela topatzen, ez? Nik hau azkenen iten dut nahi detelako, gustatzen zaitelako, eta da zerbait niretzako, ez? Barron dauketen hori ateratzeko, ez? Orduan, nik nahi elkartu pixkat pasio hori konpartitzen duen jendekin, ez? Eta zure bizio berdina daukenakin. Hori da, nire bizio berdina daukenakin, eta nik bat ez ere beti hori esate, eta zorionez gure talen oso amente hona daukeu, eta mundu guztik, mundu guztia super jatorra, lantalden eta dana, eta beti esate, nei
osea, edo zer gauza musikariatik faiatzen dola eta ortezko abiatu behar dezula da naraka. Ondo jotzea, bai. Osea, noski, osea, kalidade minimoa bermatu barro gezu. Baina, mesez, jatorra izatea, era erresa izatea pertsona horrekin lan itea. Osea, niretzako lan ingurune lasai bat eta seguro bat eukitza oso garrantzitsua. Eta nik uste bakarkako ibilbide hortan lortu etela pixka bat lantalde hori sortzea, azken emaitan nik uste bizitzak eramaten zaitula, ez? Pertsona batzungana. Eta nik uste zentzu hortan baita ere zorte handi euki etela. Bai, gainera, lehen aipatu duzunarekin, taldean presioa sentitzarekin, ulertu dezaket azkenean askotan pentsatzen dugulako taldean babestu goza dela, baina egia da zure akatsa denon akatsa bihurtzen dela, eta bakarri zaudenean zure akatsa zurea da, eta zuk gestionatzen duzu, hori da, bai, hori da, eta baita ere, osea, musika mundun ego asko daude, eta denoak ego, eta azkenen talde baten, segun baita egoera pertsonala bakoitzana, eta eskika, milak faktore daude, ez? Orduan, talde baten ikuste dut hori dana gestionatzea zailagoa dela, baita ere, hori, osea, ni sartu nintzenen ja taldea sortuta zeon. Orduan nintzen, azkena iristen... Zuk adaptatu behar duzu dinamiketa. Hori da, azkena iristen, eta ni sartu nintzenen, hori, 19 urte betetzeko, zer da hau dana, osea, porque ni guain arte, nire lagunekin, tabernatan eta lasai, hori da. Eta hasierako kontzertuk ez dien super jendetxuk, eta ez dien kriston estenatokitan eta hola, baina ostra, taldea indazeon, ez? Eta profesionalizatze bidean. Hori da, eta profesionalizatze bidean, eta oso egutegi estrikto batekin, eta ideiak oso garbi eta bar, eta nigo garatzen ez hori, sartu nintzen zara alo. Bale, osea, moldatu barroket hemen, iman barrozket alik eta arazo gutxina, dauket imarra alik eta hobena, osea, nere, osea, pentsa ez nintzen Erasmusen jun, talengatik, osea, eta, osea, nere bizioa zan, hori, osea, hemen, molestau lo mínimo, gauzak ondoin, eman zure dana, tal y cual, eta guain konturatzen ez, ostras, igual, en ese molestau lo mínimo, igual onartu nitula gauza batzuk ez nituzkenak onartuko gaur egun, edo hori, azkenen sartzeala talde batea, jende ez ezagunekin, ja sortuta dauden dinamika batzukin, eta hasieran irutzea izula dana normala dela, eta ez duzu, pues, ni moldatuko naiz zontan. Bai, nola berrian izen ni moldatu naiz. Hori da. Eta berriz beste faktore horiek, gaztea eta neska, osea, en plan, ez esan gauza gehiz, ez daukezu puta daike, eta gaina, emakumea zea, orduan, karo, irudiez, akizter, osea... Zaindua izan behar da, bai. Hori da, osea, faktore asko sartzezien, eta nik kontuetzen ez igual, oain, beste era batea gestionauko nituzkela gauza batzuk, ez? Baina bai, presion faktore hor dago, eta baita normala dut zaite, presioa eukitza, eta gaur egun ere badaukez bakarkako hilien, baino baita heldugoan ez bestera batean gestionatzeko. Eta atzera begira zer izan da gehien kostatu zaizuna eta errezena egin zaizuna salto horretatik? Gehien kostatu zaitena, nik esango nizuke dela, nire lekue bilatzea. Zori, azkenen talden, izan zen urte oso intenso eta oso burbuja baten barrun bezala, eta hortik ateratzeakon gehiena kostatu zait esatea, ostras, bale, a ber, ze gustaren zait nahi, zerri nahi neiz, te baita ere jende asko neukan esaten, hau imarko zenuke edo, bestea imarko zenuke edo, zeba ez duzu probatzen hau, edo zeba ez duzu pertsonarekin lan iten, eta zena lobea, utzi paken, net probau ikusi, eta zure identidadea bilatu. Hori, nire identidadea bilatu, eta berriz deskubritu zertako gaina izen, ze modutara lan inaieten, ze modutara ez deten lan egin nahi. Edo musika nahi duzun edo, ez? Hortik hasita, hori da. Orduan nik uste zaiena hori, leku hori bilatzea, eta esango nizuke hori, aurten atera bardeten degun diskon, nik uste eta aurkitu etela, nire leku hori, edo, pixka bat esan nahi deten hori, ez? Azkeneko diskoa nola aldatu garan, bai oso guztua geratu nintzen, zen nahi nunin disko bat kontzeptuala eta soinu aldetik oso kohesionatu eta bar, eta gauza asko esaten ditut, metafora askokin, gauza batzuk jende ulertu ditu eta idatzi izan diate, beste gauza batzuk igual ez, eta nik uste dut ja hor soltatu nula pixka soltatu nahi nuna, eta oain disko berri honekin aurten aterako danakin, bai sentitzen naiz hori, beha, hau naiz ni, hau da ina detena. Hartu edo utzi. Hori da, bai, hartu edo utzi eta berdin zait. Osea,
Bai, eta esan zentzu hortan oso pozik nago, ze hori azkenen prozesu bat izan da, gauzak ikasi, desikasi, erori, altxatu, gestionatu, hori, azkenen terapian baita egon nintzen, osea, musikan temarako, osea, esanet... Eta terapiak asko laguntzen du. Terapiak asko laguntzen du, eta baita asko kuestionatzen zea, ez? Osea, zenik kuestionatzen ez denbora guzti igual gehiegi, baino egia da hori, osea, beste, igual nire izatako beste leku batzutan, badakit gestionatzen, edo badakit, musikanen izan da intensoa dena, esan hola, ostras, hau digeritzeko eta gestionatzeko laguntza behar dut, ez? Eta nik uste disko berri honetan notatzen dela, ja inedera, eta ja askego bezala nahola, eta ja gehiago, bera, hau da ona, eta hartu, edo utzi, edo nahi ez du nahin, baina, bai. Así que, bueno, gustoan, guaintxe bertan. Posten naiz. Lehen aipatu dugu, zuk aipatu zu ere, neska gaztea izan da, irudiak sekulako garrantzia duela. Industria mailan orokorrean emakume bazala irudiak sekulako garrantzia dauka. Bai. Ez dakit, zuk bakarlari moduan hasi zarenean sentitu duzun fokua are eta gehiago dagoela zuregan irudiaren aldetik. Esango nizuke beti sentitu izan detela irudiri emakume dagokienez garrantzi gehiago ematen zaiola, edo bintzak gehiago exigitzen dela, edo gehiago komentatzen dela, edo zer gauza, zeba, oke gonagat jantzita, zeba, ozke praka jantzita, utzipaken. Baino, nire lan taldetik edo komentario gehien jaso dituten momentue izan da talden honen. Eta hori baita esanguratxo iruditzen zait, eta baita hijo pixka presion asunto horrekin lotuta, osea, faktore bat pixkat horrea gehitzen zona, ez? Eta esango nizuke, osea, beti eman ditela pixka berdin, irudin asunto horrek, noski deno dauzko komplejo, deno dauzko gustatzen zaizkigun gauzak, eta hori dana. Eta estilo bat. Hori da, eta estilo bat eta bar, eta nik uste mugatuna sentitu nahi iztela, talde honen baita ere igual taldek oso estilo zehatz bat zeukelako, ez? Izan daiteke horregatik. Baino, osea, kanpotik dagokionez, nik uste beti daola norbait komentatzen gauzak, eta kritikatzen. Bea, txao. Baina hori, osea, nik garrantzi gehi ematen diot, osea, barne mailan lan iteten jendek, azkenen, suposatzen da jende horrek nahi zaitula ondo, eta ez hautze zaitula, eta preocupatzen dana, porque kanpotik komentatzen nahi dan bati torreztaio komentaria burua, eta ja urrengo minutun ja aztu zaio, eta ja beste gauzaten pentsatzen, orduan, bueno, txalo bat, eta jazta. Ez da, gertu dauzkezun jende horrek esaten dizuna edo bai ematen dio garrantzi horrei, eta nik uste dut hain bakarkako hilbide hortan ez dakit, osea, bestera batea sentitzen dut baita aspektu hori, ez? Eta beti, osea, bueno, ahibiez nire aizpa, niretzako referente bat, eta beti zer gauza behakin konsultatzen, en plan, Ibone, hau ondo, hau ez, eta asko fiatzen ez, behak esate egiten ataz, ez? Eta batzuen zaitir, osea, noazaz horrekin. Osea, esaret, bai baita ere moduk eta modu dare, ez? Eta nik uste, oain dauketen lan taldekin zentzu hortan behintzat seguro sentiku nahitekela, eta hori oso ondo dago. Bai. Garrantzitsua da. Bai. Irudiaz gain, gainera uste dut askotan gertatu izan dela, eta hau da nik askotan esaten dudan zerbait, emakumeek beti bikoitza erakutsi behar dutela, gizonezkoi alderatuta. Eta gainera askotan sentimendua edo sentsazioa dela ez direla nahikoa. Bai. Ez dakit zure kasuan sentitu duzun hau, eta gainera sentitu izan duzun, behar bada defendatu behar izan dituzula gauzak gizon batek ez lituzkenak defendatuko. Puf! Nondik hasi? Osea, guztiz, bai. Nik uste dut, bai, esfera altutan, eta artista internazionaletan nabarmen igartzen dela emakume batek ematen duen puesta en estena, show mota, eta hori dana, eta gizonezko batek. Ez gehienak, zorionez, beti gaulako baten bat, así que se lo ocurra un poquito. Eta estena internazionalean behar bada, baita obligatuta daudelako zerbait gehiago erakustera. Bai, nik uste, bai, oza, nabari dela, emakumen presio hori, oza, bai, sare sozialetatik hasita eta bar, demostratzeko merezi dutela horregotea eta hori dana. Eta estena txiki gora ekarrita, eta, bueno, konkretuki Euskal Herria ekarrita, nik uste,
osea, guztiz replikatzen dela, tamalez, baino nik bai sentitu izan dut, hori, esan dezuna, osea, zure burue demostratu behar izatea, behin eta berriz, esatezu, baino, osea, noiz arte, osea, gauza bat, noa hau iten, ezakizen bat urte, gauza bat, osea, mesedez. Hartu serio. Hartu serio utzipaken. Sinistu kontatzeko daukadana. Bai, eta, jo, nahi horrek, kriston amorrazioa ematen dit, porque da zure lana desmerezitzea modu batea, eta da emakume izategatik, osea, ez dauke beste esplikazioik ez, eta hori, osea, bale, inesperientziatik denok hasigea, eta baino oso desberdinea emakume bati eta gizon bati ematen zaio boto de konfiantza hori ez, eta askoz ere gehiago kuestionatzen da emakume batek merezion horregotea. Zeba, irabazion, ezakit zer. Pauso guztik lupakin askoz gehiago behidatzen die, eta askoz gehiago kuestionatzen die gizon batekin alderatuta ez, eta nik uste Euskal Herrin oso nabarmena dela. Zentzu guztitara, eta hasita hasten ahien taldetatik analakoa, edo ja ikuskizun beken dauden taldetatik jarraituta ez. Orduan, horrek bai ematik amorrazio asko. Bai. Eta zuk zure kasuan sentitu duzu gehiago epaitu zaizula adibidez bakarlari moduan hasitzarenean hartu dituzun erabakietan, gestionatzeko moduetan, jarreretan, gehiago epaitu zaizula? Esango nizuke ez. Esango nizuke gehiago sentitu nula hori hasi nintzenen profesionalki. Baita ere ulertzen dut, ze hasieran hasi berri edo zea ez, baina ostras, iristen da puntu bat, non zuzauden, ezakizema kontzertu ematen urten, eta dezu, seria iztea kuestionatzen oaindik, eta hori, esan dezuna lehen, ez? Sentitzea alo ez teala nahikoa bezala, ez? Alo, behin eta berriz, demostratu beharra. Hau ezakizzer, eta igual gero dago, beste gizoma zure ondon, iten ezakitzer, ez zer pasatzen. Lasai, eske, bakizu nolakoa, tal. Eta lotuta, nahia izate esaten, ni jonen ezakiztema kontzertu, ezakiztema gauza esko dizkiazula egiteko, ezakizte, eta berriz eta ala ere, debora guztin fokoan eregan, eta ez en plan, ze ondo, en plan, hobetzeko dauka, aurrela egin du, bai. Eta dalo, ostra, tio, ordu nik uste horregatik ala garrantzitsue, bestea, batez ere, hasten adien neska gaztek, eta esatea, gauza asko esango dizkizue oso ona, gauza asko esango dizkizue oso txarrak, ez siniztu ez da bat. Osea, inkaso zure inguruko, Bai, eta inkaso benetan zure familiri eta zure gertukoi, eta horrekin aurrea, zeske bestela min asko indeike, eta gero terapian, bukatzen zu. Ez dara ezer txarra, baina... Baina, ebita badeike, hobeto. Bai, gainera, askotan hitz egin izan dugu podcastean ere, emakumei orokorrean perfekzioa eskatzen zaiela, bai bokalki, bai estetik aldetik, eta gizon batek gutxi gora bera ondo egiten badu eta defendatzen bada estenatoki batean, nahikoa dela. Bai, eske guztiz, eta esaten dezuna, da hain orokortuta hori, eta hain onartuta hori, nik usteet baita entzule bezala badaukula responsabilidade bat, exigentzia maila pixkat orekatzeko, ez? Eta askotan baita nik ulertzete inkostienteki itea, eta azkeren musikan industrian ez da norbait, nik ulertzet zu jotezea kontzertu batea, eta nahi zu disfrutatu, ez? Baina, ostras, gero entzule bezala baita pixkat kritikoa izatea, baina modu orekatu baten eta modu parekatu baten. Eta kritikatzen baduzu betzat konstruktibo izan dadila. Hori da. Laguntze aldera. Hori da, laguntze aldera, esate dutena, ez daukezu ez zerrona esateko, ez esan. Pixkat hori, eta baina nik uste hori, arriskutsu nadala, oso onartuta daola, batzui gizonezko kasu honetan eskatzea el mínimo, eta hori pasatzen mote, konziertazo, ez dakitze, eta emakume baten kasun, normalen, minimoi baino pixka gehioa, ez da iristen, eske, bai, baino, eske igual ez da inona, Bai. Bai, eta gainera argi ikusten da. Bai. Jaialdien gaiari ere heldu nahi nion zurekin, izan duzu aukera jaialdi batzuetan egoteko, eta azken txostenek erakutsi dute emakumeen presentzia jaialditan Euskal Herrian 100 baina gutxiagokoa dela.
jakinda emakume asko daudela katalogoetan, aukeratzeko nahi aina. Eta gainera, normalean bigarren lerroan edo ordu txikietan, ordu txarretan jartzen dituztela. Ez dakit zure esperientziatik nola bizi izan dituzun jaialdiak, bertako esperientziak? Eske, zifra horiekin ja... Bai, nahikoa esaten da. Nahikoa esaten da, ez? Nik uste dut horra diez, La Furia, uste dut intzola artikulu bat aipatzen, oza, artikulu uste zala bakarrik, Euskal Herrin dauen emakume artista guztik, esan ez ezela, oza, ezin dezu esan, eske ez dare. Oza, eta nik uste nabarmena dala, jaialdea honditan, eta gero, bai uste herri mailako izaera edo daukaten jaialditan bai saiatzen diela pixka bat hori orekatzen, naiz eta baita ere daren musika nitxo batzuk esango nuke oso gizonanak bezala konsideratzen dira, eta igual darela jaialdi tipo batzuk berdintasun printzipioei ez dutela betetzen, eta igual ez dutela ez da planteatzen betetzea, ez? Orduan, hori iruditzen zait, eta jaialde honditan adibidez bai iruditzen zait, pixka dela, bueno, por quedar bien, ez? Sartuko ditugu emakume batzuk, hola inorrek ez dugu ez esango, kupoaren kontuak. Hori, kupoa betetzeko, baina, gero, adibidez, gu BBK Lifeen jo genuen, ezagizte horretan, azkenen berandu hasi zalako, baina, lehenengo aziztan mirua, eta gero gu. Uzet seiak aldera. Seiak aldea, eolako esterat izan zara, jaialdi justo, hasten dan egunen, irekitzen danen, ordutegi batzuk, baita ulertzen dut, ekartzen bali maestu, ezagitzein, Katriel Tapako amoros uste ziela headlinerak, ulertzen ez dituzula jarri arratsaldeko seietan, ez? Baita ulertzen dut pixkat hori orekatu behar dutela, ez, daño, eske bastante kantatu da. Bai. Eta kostiente gea danok, eta esatezu, ostras, ze ondo, baino aldi beren esatezu. Bueno, es lo que hay, ez? Orduan, nik uste pixkat hori aldatu behar dela programatzaileen partetik, eta baita ere, hori, entzule ez dela nik uste, segun ze gauza ematen dizun garrantzia gero programatzaile baita ere hori islatzen saiatuko diela karteletan, ez? Orduan, aigea lortzen pixkanaka espaziotxo bat ematea, eta hori da, nik uste, presio, porque eske eman dituzun zifra nahiko negarra baina, bueno, pixkanaka aigea hortan, ez? Orduan nik uste dut hori entzule ez dela kritikok izan marko genukela baita ere, izte horretegi ematen dien, zen leku ematen zaien, ez? Azkenen, leku baten bila, zen leku ematen zaigu emakumei, eta emakume euskaldunoi jaialditan, ez? Euskal Herrin imagina. Ostras, horra osnarketa potente bat, egon marko litzeke. Bai, gainera, ni orain, egia da podcasta egiten ari nizenetik geroz eta gehiago, baina lehen ere edozin jaialdi ateratzen dela, hor nago kontatzen. Claro, eske... Eta batez ere Euskal Herrikoak, eta orain arte ez dut esan, baina egia da, orain dela hilabete batzuk aterazenean batean jaialdiko kartela, Iker Gurrutxagarekin batera egin genuen tartetxo bat musikarian, eta nik aipatu nuen, emakume gutxi ikusten dituela, eta egia da hitz egin genuela, ez? Behar bada askotan dela generoagatik, ez daudela segun eta ze generotan emakumeak egon badaude, baina behar da gutxiago direla, baina egia da, adibidez, topagunean bertan, kartela ikusita, denok komentatu dugu, emakume gutxi daudela. Eta hori da errealitateat 2026an dagoena, eta jaialdi handiagotara joaten bazara BBK Live bezala, berdina edo handiago gertatzen da. Orduan, horra arazoan ondagoen programazioetan, zer egin aldatzeko oso zaila iruditzen zait, ez dakit. Ne baita ere oso zaila iruditzen zait, batez ere hori, sistematiko dalako, ez? Baztertze hori, eta baita ere, ostras, gaur egun, segun ze jaialditan, ez deotea inor programatzaileana eskualtxauko nat esangona, igual honei bueltatxo bat eman marko geneoke edo hoi baita gorra iritzen zait, Bai, eske gainera alaiek aipatzen zuen berak ezagutzen dituela programatzaile batzuk, eta askotan bileretan egiten dena dela kartela jarri eta esaten dutela orain emakumeren bat sartu beharko da. Hau da, arazoa dago kartela egiten dela gizonezkoekin bakarrik. Eta gero, ditxosozko kupo hori betetzeko. Hori da. Eta hori da,
nahi kondo gehitzege, inork ez Bai, dugu esango hogeita ez dago. martalde, hiru Hori da. emakume, Hori da, bueno, ya nahikoa, está, hori badaude da. emakumeak. Baina, sí, claro, osea, aipatu dituzun jaialdi batzutan programatzaiek ulertzet izatea, zenbat urtetako gizonak, esatezu, gizon aktualizate, baina Bai. beste jaialdi batzutan jende gaztea dago. Bai, eta horrek Eta harritzen horrek nau. hori da, eta hori, nahi baita hori iten zait deigarri, osea, eske ez dakit zer indezakegun, baino, Bai, zaila dago. eske, ostras, Osea, Zuk adibidez emakume gazte bezala sentitu duzu zailtasuna emakume gazte izategatik datorrela Bai. diez jaialdietan jotzerako orduan? Edo holtzetara igotzeko, orokorrean? nik uste dut, ez nuke jakingo hau erantzuten. Ze ez dakit oso ondo, ze faktorengatik dan, igual da iteneten musika estiloagatik, adibidez aurreko diskoa, lasaixego aztalako baita ere ez, Bai. orduan nik uste dut hor faktore desberdinak daudela, eta bai iruditzen zai batzutan sartzen zaituztela hori, kupoa betetzeko, eta emakumea aztealako, eta, osea, horregatik, eta beste batzutan, ziurrenik lehen etxi dituztelako beste talde batzuk, ziurrenik gizonezko diela bakarrik, eta gero kupo hortara ez dalako sartu. Orduan, ez nuke jakingo erantzun rotundo bat ematen, baina nik uste faktore hori hor dagoela, eta aipatu dituzun datutan irudikatzen da. Bai, gainera, zuk esango zenuke jaialdi batean jotzeak baduela garrantzia artista batentzat, ikusgarritasun aldetik, adibidez. Bai, nik uste baietz, ikusgarritasun aldetik eta adibidez, BBK Liven jo genuen. Ostras, zurek izena BBK Liven kartelen egotea azkenen bai ematen dizu beste zerbait, ez? Bai. Eta artista ez dela zuri baita, obviamente ilusio egiten dizu, aurretik egon zehalako jaialdi hortan, zure lagunekin, zure ezpakin eta gar, eta ez duzu, ostras, eske, aurten nik jo behar dut horrez. Bai. Orduan bai da momentu bat, hola, baino gero atzetik dagoen errealitatea ikusten duzu, eta ez duzu. Bueno, igual ne harrin barko nuke, baino, osea, iruditzen zait, hori, ez dakizien zan galdera, baino Jaialdietan jotzeak, ikusgarritasuna. Hori, osea, ikusgarritasune edo, bueno, zerbait ematen dizu eta hor zaude. Azkenen nik uste dut artista batentzako garrantzitsuna dela hor egotea, ez? Eta jaialdi batek izen bat bali maduke eta eta hor sartzen bazaitu, artistantzako baita ere ona da, ez? Naiz eta gero baldintzak eta hori dana, itzen daiteke, artista internazionala dauzkan baldintzak, artista euskaldunea dauzkan baldintzak jaialdi goetan, eta hor dago beste meloi bat, baina nik uste laguntzen dola. Bai, eta gainera, ezagita arraroa denitza, baina egia da, arraroa dela ze horrelako gozakoak izaten dira gazi gozoak, ez? Bai. Azkenean gozoak dira kartelean zaudelako, baina gaziak dira azkenean ordutegia txarra delako, zaudelako bigarren lerro batean jarrita, eta badakizula azkenean zaudela hor, zaudelako euskalduna, emakumea eta gaztea. Hori da. Orduan, bai. Eske, tiene tela, Osea, esan ez du batxerta hola, minutu baten, baina, bai. Nik uste hori, bai, bidez, BBK Liveko esperientzia, eta, osea, aurten izan dalako, 2025 jo deulako, eta horregatik, osea, nik gogoan oken zebanekin superondo pasadar genula, ondoren ikusi behar genitulako kriston artistak, bestela igual ez nitulako ikusiko, eta konpartitu nahi nulako momentu hori baita ere, nire gertuko jendekin, eta aukera hori naukelako ez, baina egie da hori, osea, atea irekitzeko berandu. Orduan gure kontzertu atzea duta, kriston bero egiten zon, karpa baten genden, osea, dare faktore asko esatezula, tio, hau bestera ate izango azan, bueno, iritsikoa, hoxe pentsauko du. Baina bai, osea, atzetik da ona, ez da, osea, kartelen zaude eta superrondo, baina gero realitatea askotan bestea da, baina baita ere danak onartzen dugu. Osea, gero horregatik esaten dugu, bai, joko dugu, esan dugu, ez dugu joko. Baina aldi berean badakizu ondo datorkizula. Hori da. Orduan, baita ere nik uste horrekin, ez dakit nola esan, aprobetxatu igual ez, baina bai. Osea, badakite ez dezula ez esan behar. Ezin duzula ez esan. Hori da. Orduan, nik uste dut horrekin baita ere jolastu dutela. Hasieran aipatu dugu aldaketak badaudela, ez dugu esango dena txarra denik, dena negatiboa denik, aldaketak ere badaudelako, egon direlako, batez ere azken urtetan, esango nuke nik ere, ikusi dudala ezakit indar berri bat sartu dela, edo belaunaldi berri bat sartu dela indarrarekin, baina hala ere, ia da,
norbaitek bultzatu behar duela aldaketa. Bai. Hau da, aldaketa ez da bakarrik gertatzen eta Bai. hor jarraitu behar dela borrokatzen. Ez dakit zuk argi daukazun edo badukazun idearik non dagoen aldaketaren giltza. Ufa, ez nizuke jakingo esaten, eta ez nahiz ausartu behar zaten, hau, ze iruditzen zaidala faktore askon batuketa bat, ez? Artistetatik hasita, ez bakarrik artista emakumeek, osan ikuste eta artista gizonezko baita ere batu behar direla ontara, jakinda. Eta hau argi utzi behar da. Bai, argi utzi behar da, eta jakinda beraien leku ez zein dan, ez? Ze baita ere musikan asko dago, de guai, ni aliatua ez dakize, bale, eta gero, a la hora de la verdad, bai, martxoak 8 superrondo, subol post talden izten odana alakoa, baina gero, osea, benetan egunerokotasuneko gauza txiki eta hor nun zaude, ez? Osea, zure papera, ez? Orduan ikusteet dala faktura askon batuketa, eta hori, osea, dala baita ere gizonezkon partetik, osea, batu bat diela emakume daukagun borroka ontara, noiz borroka izatei uzten dion, ez? Jakinda beraien papera zein dan, eta beraien leku ez zein dan, eta emakumen artean baita ere, askotan bai somatu izan dut nik behintzat, hori, oso aizpatasun eta hori alo esatea gustatzen dela, baina gero errealitatea batzutan igual ez da inola, ez? Orduan iruditzen zait, emakumen aldetik baita ere, danontzako daulekue. Saretze bat egon barduela, babes bat. Hemen, bakoitza hauke bere gauza berezie, danontzako daulekue. Kompetentzia hortan askotan baita ere, orduan iruditzen zait, dala, eskezakitan zer, personala bakoitzak inbarazona lanketa iruditzen zaitela baietz, gizarten orokorren, hortik hasi behar dala, eta hori, eta gero noski, referentek izateak ere asko laguntzen du, eta nik uste Euskal Herrin badauzkeula referente potente batzuk, ez? Ja, pixka bidea ireki digutenak bestei, zorionez, eta eskerrik asko. Eta gero baita ere iruditzen zait ez dala bakarrik artistan responsabilidad, ez? Entzulen aldetik baita ere, segun ze letra, segun ze... ez nahiz Euskal Herrin bakarrik, orokorren musika entzule bezala baita ere, pixka kritikok izan bar gehala, segun ze gauzakin, ez? Eta hori bakoitzak moralan baitan dau baita ere, ez? Orduan ikuste, pixka bakoitzak autokritika edo zehozterringo balu. Barne begira da bat. Bai, pixka barrua behatu eta esan, ostras, zen ez apoiatzen benetan, zen ez bultzatzen, ez? Guretzako eta ondoren datozen entzako, eta ume bali mauzkezu, zure umentzako, esan nahet. Nik uste, hoi kritikotasun hori eukitza garrantzitsu dela, eta dela faktore guztien bai artistan partetik eta bai entzulen partetik horrek bultzatu daikela aldaketa. Ze unilaterala balima da oso zaila... Bai, elkartzea. Bai. Orduan, mundu ideal baten iritsiko da. Eta zukaiez emakume musikari bezala zer sentitzen duzu behar duzula leku propio bat eta zure leku abiatzeko eta izateko? Ufa, galdera ona. Nik usteet behar nukela, albatetik erreferentek iruditzen zaitela badaudela gaur egun, zorionez, eta hori faktore garrantzitsu bat iruditzen zait. Eta gero beharko nukela, edo behar detena, edo gaur egun, lantalde bat, pixkat, esan dugun lanketa hori inda daukena, ez? Pixkat, bere barrua behidatu ona, ulertzen dona bere leku ez zein dan emakume bezala, gizon bezala, dana alakoa, ez dinari bezala, berdin zait. Baina, pertsona bakoitzak, refleksio hori itea, eta esatea, bale, zer bultzatu nahi dut, orokorren gizartentzako, musikan industriako dana alakoa, ez? Eta zorionez dauketen lan taldek, esango nuke bai daukela, hausnarketa hori inda, eta gauzak nahiko argi dauzkela, eta zentzu hortan danok bateagoa zela, ez? Ze iruditzen zait bestela bakarrik jutea zeraiten borrokan oso zaila, oso neketxue da, oso frustrantea da. Eta iruditzen zait garrantzitsua dela hori talde bat eukitzea, nun danak base berdine ulertzen dezuen, eta batea zoazten, ez? Aurrea, eta batzutan eroriko zea, batzutan gauza gaizkin goituzu, batzutan ondo goituzu, baina hor zaudete eta oinarrie ondo finkatuta dago, eta oso garrantzitsua iruditzen zait. Analisi sakon hau egin ondoren, beti gustatzen zait joku moduko bat sartzea, orduan esango digu entzulei badatorrela galdera azkarren tartea. Korapilatzen
izango dira 12 galdera. Mhm. Normalen eskatzen dut hitz bat edo bitan. Vale. Erantzuteko. Zaila izaten da. Bai. Orduan, beharko bazenu zuk sentitzen baduzu azalpena behar duela erantzunak eman, Baina ez denetan. Bai. Eta ikusten badunik baten hau azaldu, esango ditut. Vale, perfecto. Vale, prest. Bai. Zer da musikaren bidez transmititu nahi duzuna? Emozioak, eske dakit, oso zaila hitz baten. Pentsatu lasai. Pentsa behar dut, Vale. Zer da musika bidez transmititu nahi detena. Ez dakit, gustoko ez zaiten transmititzea jendei beste leku batea jotea, ez? O beste leku batea eramatea eta hori, osea, behaien barrun zerre mugitzea. Industriaren gaur egungo egoera? Emakumei dagokienez. Bai. Musika industriaren hau. Aldaketak egon dira, baino hobetzen jarraitu behar dago. Euskal musikaren etorkizuna? Oparoa. Musikan superbotere bat izan beharko bazenu zein ditzateke? Boa. Asko torrez ez digurua. Bota pare bat duzu. Boa. Osea, solfeo da hoi perfecto jakitea, osea, en plan... Bai, Ikasi kontrolatzea. nun txikitan, eta... Osea, Horreratu nun da. bait dago, nire burun, bai, oso ondo nun ez dakit. Orduan, osea, hizkuntza musikala dominatzea, hoi, kristona gustoko itzaiten, gero, orokorren, osea, munduko hizkuntzak ulertzea, porque baita musika entzutezunen, ez dakit, osea, frantsesez, edo beste hizkuntza baten, kristona gustoko itzaiten, ulertzea benetan ze esaten Bai, nahi dien. zegeda normalean entzuten dugula ulertzen duguna. Hori da, Bestela ez dugu hori entzuten, da. egia da. Eta orduan, osea, munduko hizkuntza guzti jakitea, entzunal izateko musika Musika eserniek beste leku batetik. Ostras, horiona da, Bai. Eta... Oie bik esango ditut. Vale, perfecto. Biak hizkuntzak. Bai, Musikaren ja. hizkuntzak. Musikaren industriako oztopo nagusia? Nere kasun, Bai. dudi gabe, gazte izatea eta emakume izatea. Nik uste nire bilbide. Horrek oso ondo laburbitzen dugu podcasta. Bai. Inspirazio iturria? Natura. Vale. Oholtzan sentitzen duzun emozio nagusia? Askatasunen, esangoet. Sortzeko momenturik onena? Bakarrik nahonen, eta goizten edo gauen. Berdin zaizu? Bai. Vale. Musikaren bidez aldatu nahi duzun gauza bat? Mundue, halko balitz, mundu politiago bat, Bueno. ingo nuke. Euskal estena definitzen duen hitz bat? Aberatsa, Zure publikoa definitzeko hitz bat? superjatorrak. Eta 2026erako zure helburu nagusia, edo, Eidersa ezentzat zer dator? Diskoa dator, 2026 bukaeran. Bueno, eta- omititzen derako diskoa seguran eski kanpon egongo da. Bai, Bueno, igual ez entzun dakit. diskoa, Hori da. Ez bada atera, Ez da atera, aterako da. hori da, aterako da, así que entzun, Eta bestela, eta entzun gai dago. hori da. Baina, niretzako 2026 da disko urtea. Diskoak eta zuzenekoak suposatzen. Hori da, disko ondoren zuzenekoak. Eider, mila esker. Zuri, Gaurkoan hemen egoteagatik. Uste dut, gauza asko hitz egin dugula, baina uste dut ere, zure ibilbidea errepasatu dugula, horrokorean egin dugula pixkat musikarien ibilbiden, ez dakit, laburpen txiki bat, batez ere emakume gazte musikari izan da, oso garrantzitsua dela. Beraz, mila esker. Gaurkoan mila esker gurean zuri. egoteagatik. Lehenengo alia olako zerbait egiten detena, eta beste baita, esan dikuten gauza asko, inoiz ez nuzkela hola esan da, así que mila esker etxen bezala sentiaraztea batek. Zuri irikitzagatik. Eta zuei hurrengo astean ikusiko zaituzet, beraz, hurrengo atalean ikusiko gara elkar.